moduz, oso ongi. Oso ongi. Asteburu ondo? Asteburua ongi xamar. Egia esan, bueno, batzo eguna amaitu nuen Eurokopa ikusiz. Eurokopari nahiko minutu eskaini dizkiot oraingo honetan, bai behintzat gaueko 9etan ziren partida hoietan, futbola gustatzen zait. 23 urte zazpiko Europako txapelketak Tallinean izan direnak atletismokoak ere ikusi ditut, eta atzo poz handian mintegik eman ziguna, ez da, juni horretan Wimbledon irabaziz, ba, zorionak idea zabaldarrari. Ba, pixka bat kirol arlo horretan murgildua, ba, bueno, pandemiak ez duelako asko ateratzen uzten, eta batez ere, ba, bueno, ba, nik eta nere inguruak aldegun neurrian, ba, geure burua zaindu egiten degulako iruditzen zaidalako oraindik ere oso momentu larrian gaudela. Berehala galdetuko dizu pandemiari buruz, kirolak utzi dizkigu albistean izenburu nagusiak azken ordutan, baina politikak ere bai, batez ere larun batean Pedro Sánchezek ba bere gobernuan neurri batean hankazgora jarri duelako, aldaketa handiak, 7 aurpegi berri, eta bere agintaldian zutabe izan ditugun gertukoenak kanporatu egin ditu. Harritu zaitu albisteak? Bueno, bagenekien, ez da, ja zantzuak bazeuden Pedro Sánchezek alako gobernu aldaketa bat egiteko asmoa bazuela, eta, bueno, harritu ez nau, harritu. Eta hemendik aurrerakoan, esan dezaizuke dana da, ba ikusi egin beharko dala ministro berri hauek zer egiten duten. Guk errespetu zartzen dugu Espainiako gobernuak edo edozein gobernuk egin dezakeen edozein aldaketa, ikusi beharko duguna da, orain arte gobernu horrekin ditugun eta betetzeko dauden konpromesuak behingoz betetzen diran, lan erreforma zari naiz adibidez. Guk hiru misio garrantzitsu dauzkagu Madrilen behin eta berriro aipatu izan dugun bezala, ezta? Ezkerretik eta politika sozialetan bultzatzea eta eragitea, beste alde batetik lurraldetasunaren inguruan bide berriak irekitzea premiazkoa delako, eta pandemiak argi erakutsi digulako premiazkoa dela eta urgentea dela, eta hirugarren misio garrantzitsua bake bidean urratsak ematea. Beraz, hoietan guztietan urratsak emateko moduan jarraitzen baldin badugu, pertsonak zein diran bigarren mailako izango litzateke, baldin eta ekintzei dagokienez, urratsak ematen baldin badituzte. Pertsonak zein diren, ez du horren beste inporta diozu, batzuk ezagunak dira, batzuk alderdi sozialistan ardura izandakoak ere, bai, zuk aipatzen dituzun hiru zutabe horietan sakontzeko perfila ikusten diezu? Bueno, ikusi egin beharko dugu ze agindupean datozen lan horretara, ez da? Eta prest dauden hartutako konpromiso hiek betetzera, eta prest dauden, bueno, ba, hasitako bide bati ekitera, ez da? Alderdi sozialistak badaki gaur-gaurkoz Euskal independentismoaren eta Kataluniako independentismoaren beharra baduela, beraz, bide batetik jarraitu beharko duela, baldin eta gure babesa nahiko baldin badu datozen hilabete eta aste eta hilabeteetan eta urteetan ala behar baldin bada ere, ezta? Eta hori horrela izan dadin, gu ez garela konformatuko txeke txuri batekin, baizik eta ekintzak ikusi egin beharko ditugula. Ekintzak ikusten ditugun bitartean, ba, pertsona horiek zeintzuk diran, bigarren mailakoa izango da. Hortik aurrera, gero hasi ahal izango dugu, batzuk eta besteek egiten dutenaren arabera gestio hori baloratzen. Momentuz, hartutako neurriei adi begiratzen diegu, baina errespetuz. Zuen babesa nahi baldin badu, adibidez aurrekontuetan? Gure babesa nahi badu aurrekontuetan, edo gure babesa nahi balin badu, bueno, aurrera atera behar ditun beste zenbait gaietan, guk beti esan izan dugu, aukera leio bat ikusi dugula gobernu honekin, badaukagula harreman iraunkor bat gobernuko bi alderdiekin eta bide batzuk zabaltzeko modua ikusi dugula, egin dugula gainera, eta badira oraindik ere lehen esan dizudan bezala bete ez dira hainbat akordio, horiek betetzea guretzako garrantzitsua da, ikusi egin beharko da orain gastu sabaiarekin zer gertatzen da, aurreko urtean gogoratuko duzu udaletxeek hain zuzen ere, arlo sozialean urratsak eman zitzaten ere akordio bat egin genuen, eta uste dugu hori ere garrantzitsua dela, zorpetzeko gaitasun handiagoa lortu genuelako, beraz, era honetako urratsak ematen diren einean, eta Euskal Herritarrentzat eta Euskal Herritarren bizitza hobetzeko urratsak ematen diren einean, gertuago egongo gara.
hitza betetzen ez baldin bada, urrutiago egongo gara noski. Bide batez hasi dira hartu emanak aurrekontuen negoziazio horretarako, zuengana jo dute sozialistek. Momentu ez dugu oraindik nere hitz egiteko aukerarik izan eta nik uste dut datozen asteetan izango dela hori eta bueno, datozen asteetan jakin ahal izango dugula, ba zer dan planteatzen dutena eta zer dan mai gainera ekartzen dutena, ezta? Eta beti ere, ba helburu izango duguna da Euskal Herrirako edo Euskal Herriaren zati honetarako zer den mesedegarria eta zer ez. Esan duzu, eran harreman edo erlazio iraunkorra duzuela Espainiako gobernuko bi alderdikideekin, Eusko Jaurlaritzarekin? Eusko Jaurlaritzarekin harremana murritzagoa da, asko zere murritzagoa. Duela urte bete izan ziren hauteskundeak, gogoratzen balen baduzu, uztailaren 12an. Eta ordutik egia esan, Eusko Jaurlaritzarekiko harremana oroar nire ustez izan da etxigarria eta dezepzionantea, hasi zen unetik gainera, ez da, Urkullu lehendakariak edo momentu hartan funtziotan zegoen lehendakariak ez baitzuen lehenengo erronda bat ere egin alderdiekin, ez da, oposizioko lehen indartsu bilakatu zen Euskal Herria Bildurekin, gogoratu nahi dut hauteskunde haietan, duela urtebeteko hauteskundeetan Euskal Herria Bildu izan zela bai bozketan eta baita eserlekuetan emaitzarik onenak lortu zituenak eta gainera gorakada handiena izan zuenak, eta momentu ura izan ziteken egokia, bueno, herri honek zituen eta dituen erronkei begira hasteko eta bueno, ba lehendakariak zer nolako hildoak edo landu nahi zituen aztertzeko. Ez zuen hori egin eta urtean zehar izan ditugun bilerak izan dira, bueno, oso konpromisozkoak esango nuke nik, ez laburrak eta batez ere aukerarik eman ez digutenak horretarako herri honek dituen erronka nagusi hoiei aurre egiteko eta estrategikoki herri honi begira da berri bat emateko. Nik uste dut pandemiak berak erakutsi digula, baina pandemia aurretik ere zetozkigun erronkek erakusten digutela. Herri honek agenda berri bat behar duela, herri honek begirada berri bat behar duela, eta agenda berri bat eta begirada berri bat esaten dudanean esan nahi dut, bueno, herri honek erabaki egin behar duela eta ikusi egin behar duela, aztertu zeintzuk diran estrategikoki datozen urteetan ezinbestekoak izango dian hildoak eta horiek adostu eta horietan lan egin, ezta? Eta horretarako aukerarik ez da izan, gehiago izan da, bueno, bilera puntualak, momentu konkretu batean pandemiaren ingurukoak eta bat. Uste dut ariketa hori premiazkoa dela. Eusko Jaurlaritzatik, batez ere, Eusko Alderdi Jeltzaletik zuei leporatu dizue harreman tenkatzoren ardura osoa, Madrile modu batean jokatzen duzuelako, eta hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, manola bait, jopuntuan duzuelako EAJ. Ez ote da alderantziz izango. Eusko Alderdi Jeltzaleak duela jopuntuan Euskal Herria Bildu badakielako alternatiba Euskal Herria Bildu dela. Izan ere Euskal Herria Bilduk begira pandemia hasitzen unetik era propositiboan jokatu du. Eta proposamen ugari eraman ditugu, bai pertsonalki nik lehendakariari eta baita legebiltzarrera ere. Lehendakariari ere mandako proposamenen inguruan erantzunik apenas jaso dugun. Eta legebiltzarrera eraman ditugun proposamenen inguruan 183 atzera bota dizkigute. Naiz eta gero sarri askotan, bueno, gai hoiek berrartu diren eta nola edo hala ba, egikaritu diren, ezta? Beraz, horrek nola baiteko datua ematen du. Beste alde batetik ikusi dugu lehendakari bat auzolana errepikatzen behin eta berriro, baina auzolanerako inolako biderik zabaldu ez duena, inolako eremurik zabaldu ez duena, guk behin eta berriro errepikatu izan dugu egoera honetan mai bat behartzela, mai bat nabait esateko, ez da, herri honen inteligentzia bildu behartzela pandemiaren erronkari aurre egiteko eta aurrean dauzkagun erronkei aurre egiteko, eta hori ere ez da posible izan. Eta Europako funtsekin beste horren beste esango nuke, ezta, Europako funtsekin Euskal Herria Bilduk sekulako alegina egin du eta sekulako alegina egin duela esaten dudanean esaten dut Eusko Alderdi Jeltzalearen azkeneko plana hartu eta ari moldatutako proposamen bat egin zion egin nion nik eraman nion Neronek Urkullu lehendakariari eta haren inguruan ere erantzunik ez dugu jaso, ezta, beraz auzolana predikatu bai, baina auzolana egiteko
biderik ez da egon, ez? Beraz, nik ikusten dudana da, urte bete honetan, gobernu honek egin duena, izan dela, etxigarria, decepzionantea maila horretan, eta herri honentzako gainera, freno bat izan dela. Pandemia behin eta berriz aipatu duzu, pandemia izan da lehen urte honetako, lehen tagiltaldiaren lehen urte honetako, izarra zalantzare gabe berriz ere gorako bidean daude kutsatuko puruak, 110ra hurbiltzen ari gara, eta gazteak daude jo puntuan, ze bestez neurri hartu beharko lukelabik egoera hau behar dan bezala gelditzeko? Begira, gazteak daude jo puntuan pandemia osoan egon diren bezala. Eta nik uste dut hori azpimarragarria dela. Ze nik uste dut gazteek oroar, eta gero salbu espenak daude, baina oroar gazteek ez dutela sekula egin, baimendua ez zegoen ezer. Eta gazteek erakutsi dutela berriz ere, Osakidetzak txertatzeko aukera eman dienean masiboki txertatzeko borondatea izan dutela eta beste behin ere Osakidetzako sistema petatu egin da. Orduan nik uste dut gazteak joko puntuan eukitzea, bueno, ba, akatsa egitea dela eta noski gazteak kutsatzen ari dira hain zuzen ere txertatuta ez dauden bakarrak direlako. Beraz estadistikoki hala tokatzen dalako benola baita esateko, ezta? Orduan zer egin behar zan? Ba, begira, bere garaian esaten genuenean testak egin behar zirela, testak. Gobernuak etzuen alako martxa behar zanik ikusten. Esaten genuenean txertatu. Gobernuak erantzun zigun ondo txertatuko zula, baina etzagoela presarik txertatzeko Sagardui Andrearen hitzak dira. Alde batera utziko ditut txertaketetan egon ziren irregulartasunak azpimarragarriak iruditzen zaizkidanak. Egon dira momentuak neurri gogorrak hartu beharrekoak, baina neurri gogorrak hartu behar direnean eta sektore batzuk ikutzen dituzunean aurretik sektore hoiekin hitzegin eta aurrekin sektore hoiek babesteko eta laguntzeko neurriak hartu behar dira era horretan sektore hoiek ere errazago ulertu eta batez ere errazago aurre egin diezaioketelako itxiera horrek beraiengan duten egoerari. Eta orain? Eta orain, bai, orain garrantzitsua da nik uste dut jendea txertatzea, lehenbailehen txertatzea, eta ba, nik uste dut badirela momentu batzuk baeketak gehitu egin beharko liratekenak, adibidez Hernani eskatu du behin eta berriro baeketak egitea, eta ez da horrelakorik izan, ez uste dut, Nafarroan pare bat herrietan baeketa masiboak egingo dituztela, egin baeketa masiboak, jendea ondoa islatu, nik uste dut, pandemia honen kudeatzea zaila dela ez dugu ukatuko, eta guk ez dugu sekula ukatu, baina baditugu ikasi ditugun gauza batzuk, eta orain ere aplikatu beharrekoak, eta nik orain jaurlaritza ikusten dut, pixka bat besoak erorita bezala, berriz ere gora egiten balin badu, ba, berriz ere baeketak egin beharko ditugu, berriz ere insistitu beharko dugu, insistitu, batez ere adituek insistitu beharko dute nola egin aislamentuak edo nola egin 40 aldiak, berriz esango dut, berriz ere oso egoera lanpetuan daudelako, lehen arreta ezin iritsian dabil. Eta hozta, nik esaten dudan kontu bat, okarrez palin bat nago, irrati honetan bertan Felix Zubiari entzun diot, ezin iritsita daude, orduan, jakin da, badakigun bezala, nola dagoen lehen arreta aspaldiko urteetan Osakidetzan, denbora honetan guztian, ez inolako neurri estrukturalik hartu izatea, egoera horri aurre egiteko, ba iruditzen zait akatsa bat dela, lan horiek guztiak eginak egon behar zutela, eta pandemia legea, ba pandemia legea da ezertarako balio ez duen gauza bat, ezertarako balio ez duen gauza bat PNV-ek badakiena gainera ez duela ezertarako balio. Astaburon eta manifestazioan ikusi zaituztegu kalean, gaur Madrilen Auzitegi Nazionalean hasiko dena Mairu sumarioko epaiketa horren aurrean protesta egiteko, kezka bizi adieraz ezuen mikrofono honetan pasaden astean Arantxa Zulo eta abokatuak berak auziperatuetako batek, zer espero duzue epaiketa horretatik? Ba, egia esan kezka bizia dugu Euskal Herria Bildun ere, orain arte ditugun zantzuak kontutan izan da, ez da, guk esaten duguna da, badirela urte asko herri honetan makro prozesu izugarriak izan direna, egin egunkariarena 1988 bateragune auzia bera ere eta 13 hau, ezta, gaur hasiko den hau eta bueno, garaia hau amaitu dela. Nik uste dut herri honen gehiengoak eta horren lekuko izan da in zuzen ere Legebiltzarrean Euskal Herria Bilduk, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Elkarrekin Podemosek adostu dugun nolabaiteko deklarazioa esanaz, bueno, beste garai batzutan gaudela, aurre
aurre egin behar dugula bakegintzan eta elkar bizitzan eta era honetako makroprozesuek ez daukatela tokirik are gehiago gainera zantzu larriak daudenean nola egin diran eta zertan oinarritu diran pertsona hauei egozten zaizkienak tortura zantzuak ere badaudenean uste dut aurrera egiteko garaia dela pertsona hauek kartzelan egon dira bakartuak egon dira islamentuan egon dira lehenengo graduan egon dira uste dut aurrera urratsak emateko garaia dela eta era honetako makroprozesuek ez daukatela tokirik momentu honetan. Garai berrien erakusle agian espetxe politikarekin gertatzen ari dela, Madrildik berako euskal persoak gerturatu dituzte, baduzu zuek zantzurik, konpromisurik, hori baino gehiago etorriko ote den datozen hilabeteetan, eta Euskal Herrira bertara ekarriko ote dituzten? Orain arte hartu diren neurriak Espainiako gobernuak hartu ditu, nik uste dut, Marlaskari berari entzunda ez da, legislazio ordinarioa dela aplikatu beharrekoa, guk jarraituko dugu esaten euskal presoak Euskal Herrira eta euskal presoak etxera. Eta honek esan nahi du guztiak etorri behar dutela Euskal Herriko kartzeletara eta gainera, pixkanaka ere hasi beharko dugula lantzen gizarte honek behin baina gehiagotan politikari aurrea hartuta esan eta adierazi duena, ezta, eta justizia transizionalaren arloan urratsak hartzen hasi beharko direla, baina tartean badaude gainera hartu daitezkeen neurri pila bat. Adibidez? Beru laurdenak bete dituztenak kalera ateratzeko bideak ematea, graduetan gora egiteko aukera izatea, permisoak eskatu ahal izateko, permisoak normaltasunez ematea eta permisoak ez ataskatuta egotea, badira zenbait preso, dela 15 egun okerrezpandago egon izan Logroñoko kartzelan, eta badira hainbat preso, permisoak eskatu dituztenak, eta permisoak ataskatutak dauzkatenak Madrilen, ez da, eta izan genuen aukera ere, zuzendariarekin eta baritze egiteko eta esan genio garaiak aldatu direla eta ja ez dela existitzen herri honek bakebidean urratsak eman nahi dituela eta bakebidean urratsak emateko politika penitentziarioan ere salbuespenezko eta mendekuzko politika penitentziarioak aldatu egin behar duela. Urrian hartuko du eskumena Eusko Jaurlaritzak, ja aurreratu du bergizarteratzean lehentasuna jarriko duela eta espetxe politika desberdin bat alduen enean jarriko duela. Martxan ze eskatzen diozu zuek Eusko Jaurlaritzari esparru honetan? Horixe, beste kartzela eredu bat martxan jarri dezala, ezta, eta begiratu dizaiola kartzela politika humanoak eta benetan presoei kalera ateratzen direnean bide emango dienak eta aukerak emango dizkienak martxan jartzeko ez ezala jarraitu Espainiak urtetan egindako mendekuzko kartzela politika horrekin eta kartzela politikoa aldatu eta aurreratu batek jarri dezala. Izan duzu harremanik gai honen inguruan Jaime Tapiarekin, gai honetan alokulari izango denarekin? Begira, Jaime Tapiarekin izan du nik harremani informal bat legebiltzarreko atean hain zuzen ere berarekin aurkitu nitzalako eta Jaime Tapia beraz aspaldian ezagutzen dudalako, elkarrizketatu eta abar egiten nuelako Euskal Telebistan lan egiten nuenean eta egia esan gauza nahikoa informala izan zen, baina somatu nuen berak ilusio zartu duela kargua eta kartzela politikan munduan egiten diren politika aurreratuak edo eskuartean hartu eta aurrera eramateko nahia, ez da? Elkarrekin hitz egiteko aukera izango genuela esan zidan berak, eta espero dut batozen hilabetetan kurtsoa hasten denean, eta oraindik ere transferentzia sinatu aurretik eta ondorengotan izango dugula gaian sakontzeko aukera gehiago. Udazkenan etorri liteke estatus berriari buruzko eztabaida berriz ere abian jartzeko epea. Hala entzun diogu adibidez Andoni Ortuzorri, Eusko Alderdi Jeltzaleak ze jarrera izango du eta batez ere izan alduzu hartu emanik EAJ-arekin gai honetan? Egia esan ez dugu izan harremanik gai honetan, niri atentzio ematen dit epea orain iristeak, ez epea aspaldi iritsi zen, eta epean
epeari buruz hitz egiten dugunean gogoratu behar dugu aurreko legealdian Euskal Herri Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk oinarri eta printzipioen inguruan akordio garrantzitsu bat sinatu genuela, ezta? Hor dagoela akordio hori, gehiengo handia duen akordioa eta duela urtebeteko hauteskundeen ostean oraindik ere akordio handiagoa dala hori, ezta? Bai Euskal Herri Jeltzaleak eta baita Euskal Herria Bilduk izan ditugun emaitza elektoralak kontutan ikusten balin baditugu. Dena den epea orain balin bada Euskal Herria Bildu pres dago berriz ere gai honi ekiteko eta gai honetan lanean aritzeko zalantzarik gabe. Kontua da eta nik nere buruari galdetzen dio dana da Eusko Alderdi Jeltzaleak hau esaten duenean zer esaten duen. Epea bai, baina zertarako? Zertarako da zer nahi du Eusko Alderdi Jeltzaleak? Orain arteko estatutua osatu eta pixka bat hobetu nahi du edo benetan urrats bat eman nahi du eta estatus berri bati buruz hitz egin nahi du. Izan ere herri honetan azken naziometroak esan duenaren arabera gehiengo oso handi bat dago, agian herri honetan dagoen gehiengorik handiena erabakitzeko eskubidearen inguruan. Jendeak bere etorkizunat erabaki nahi du eta bere etorkizun politikoaz ere bai, eta nik uste dut horri bide eman behar zaiola. Eta hori da hain zuzen ere oinarri eta printzipioetan jasota dagoena. Eta badago beste gauza bat niri garrantzitsua iruditzen zaidana. Hain zuzen ere oinarri eta printzipio haiek egin ostean jurista talde batek testu artikulatua egin behar zuen eta egiten hasi zen, ezta? Testu artikulatu hura egiteko parlamentuak mandatu bat eman zuen. Mandatu parlamentario bat dago. Ta mandatu parlamentario horren arabera, testu artikulatu hori egin behar da, oinarri eta printzipio horiek errespetatuz. Eta hori da Euskal Herria Bilduk egin duena. Eta hori da Euskal Herria Bilduk eskatzen duena. Oinarri eta printzipio horiek errespetatuz, hau da, Euskal Herria edo Euskal Herriaren zati hau, nazio bat da, beraz erabakitzeko eskubida dauka, beraz botere funts handi bat dauka, bermeak izango dituen botere funtsa hunti bat dauzka, eskubide eta obligazio batzuk dauzka, eta estatus ezberdin bat behar dugu. Eta gainera, horretan guztian badaukagu modu bat eta bide bat baita independentzia nahi bagendu, edo beste edozein aukera nahi bagendu ere herri honi hitza eta erabakia emateko. Nik uste dut nahita nahiezkoa dela, eztabaida nazional bat, ikuspegi nazional batetik egindako eztabaida bat egin behar dugu horretaz aparte nere ustez eta hori garrantzitsua da debate soberano bat eztabaida soberano bat herri honek behar dituen gai guztien inguruan eta izan behar du parte hartzailea eta elkarrizketatua sektore eta herri honetako parte guztiekin eta herritarrak oso garrantzitsua iruditzen zait eztabaida honetara ekarriz. Labur erantzuteko Elkarrekin Podemos ari da zubilana egiten zuekin eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean esan duten bezala. Hori esan dute baina gurekin ez dute alakorik egin. Guk tarteka beraiekin bat dauzkagu bilerak baina gai honen inguruan ez dakit nondik atera duten historia hori. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduk Eusko Legebiltzarrean duen bozeramalea. Eskerrik asko nahi duzun arte. Mila esker, eskerrik asko eta egunon.